badaude abagune haundiak gure proiektu estrategikoa burutzeko independentista sozialismoa aurrera eramateko, baina beste aldetik arrisku haundiak daude basetako, otzan bihurtzeko gure proiektua nola baiteko diluitzeko. Kapitalak perbertitzen gaitu lako, kapitalak usteltzen gaitu lako, eta aldiz munduan herrialde txirogoetan humanismo asko zondigoa da ez. Formakuntza politikoan ikustet momentu honetan imprescindibla dala, eta internazionalismoan bai lortzen dala, eta beste aldetik elkartasuna herrien arteko borroken arteko elkartasuna funtsezkoa da gaur egun. Azken finean internazionalismoak erakusten diguna balore asko dira. Inoiz baino beharrezkoagoa dala internazionalismoa. Nik esango nuke nahitaezkoa dala. Hankak lurrean jartzeko forma bat. Da txilborra zabaltzeko eta munduan gu erdian ez hau dela egunerokoaren erakusten diten gai bat, ez? Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da segi.